Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Indartxo hasi da gaur jendea. Horrela mantentzen gean. Ongi etorriak, Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Gaur beste talde bat gonbidatu, bakizuen hola di joan hau. Podcastaren beste aldean zaudetena, gau ikusten malin bat zaudete, seguro ikusitu zuela beste batzuk, talde bat gonbidatzen dugu, eta abesti artean elkarrizketa bat egiten diogu, eta jazta, hortan hasiko gera. Beraiek bezala, publikoa bezala, etorri nahi behar dezue, bilatu sare sozialetan Marruma Kulturalak eta horrela jakingo dezue zeintzuk izango diren urrengo ekimenak. Igual ikusten dezue talde bat esan dezuena, bertan egon nahi dago. Besterik gabe, ja, txapa amaituta, musika zuzenean ere bai agendan agertzen gera. Eta izan daiteke leku bakarra jakiteko zeintzuk izango diren urrengo akustiko elkarrizketatuak. Lo dejo. Besterik gabe asteragoaz, gaur gurean keia taldea dugu, eta mesedez txalo zaparra bat emango dugu. Badu begietan malkorik, badu erraietan beldurrik, badu besoetan zauririk, badu badu begietan argirik, badu erraietan ametsik, badu besoetan indarrik, badu baitan gordeta duen guztiak, bere baitan gordeta segitzen badu. Argi malko amets beldur
Bueno, Ane, Iker, ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo. Hasi. Eskatu urduri, baina jazta, ja arrankatu dut, ondo. Oso ondo. Barkatuko iazue, konfiantza pixka bat hartuko dizuet, edo laportuko dizuet, ze biko formatuan etortzen dienean hemen musikariak egiten diet, gaizki pasarazten diet momentutxo bat. Eskerrik asko. Zere, delako, normalean beraien burua aurkezteko eskatzen diet, baina kasu hauetan eskatzen diet batak bestea aurkeztea. Beraz, Ane nola aurkeztuko zenuke Iker nola aurkeztuko zenuke Ane. Iker da munduko herri turistiko oneneko herritarra, oñatiarra. Bueno, bizitza zuan musikan dabilena, 16 urtekin ja talde handi batean hasi zana eta hemen jarraitzeuna musika egiten, aspertu gabe. Zagit detaile gehi eman berdian, hori zuri utziko izu gero. Zuek aurkezteko esan dut, gero zertan sartu? Bueno, Ane Zaraustarra da, Ane Arruti Lopetegi, musikari familia batekoa da, eta betidanik izan da musikaria, baina, bueno, auki dau bere proiektuak, Aurrit Gontxarrak izeneko proiektua auki eben, eta, bueno, ezagutu ginean, eta martxan jarri geben azkenengo proiektu hau, keia izenekoa, eta, bueno, disko bat grabau du bere abestixekin, eta hemen gauz. Osondo, esan dituzu gauza batzuk gero sartuko geanak, baina osondo. Bueno, astapenetara joateko aukera daukagu lehenengo tarte honetan, eta jakin nahi nuke, bueno, lehen esan dezu, talde handi batean parte hartu zuela Iker, baina bakoitzak, orain bai, bakoitzak zuen musikan nola sartu zineten, zuen astapenak nola izan ziren, zergaitik musika. Bueno, ni beti entzun dut musika ez justu nire etxean, baina bai familian, eta beti gitarrakin da ibili izan naiz, normalian bersioak eta kantatzen ibiltzen nintzen lagun artean, eta goatzen naiz, urtero oiteitu golako, hemen daude batzuk eta horrati begiratzei dut. Kuadriako baskari erraldoi horietako batean, lusatze ginen bersioa jotzen goizeko ez tegizu ordu karte, baina goizeko ordu txikitan aprobetxatu nun nire lehenengo bi kanta jotzeko, lehenengo aldiz, eta karo, goizeko ordu horietan, eukizun exitua ikusita, animatu nintzen, eta hasi nintzen bakarrik, kantak sortzen, eta pixka bakarrik jotzen, eta hola hasi nintzen. Noiz izan zen hori? 2011 hor inguru hortan izango zen, bai. Bueno, eta Iker? Galdera zen, astapenak. Bai, nola zitzinen musikan, zergaitik, zein talde ez da hori? Bueno, a ver, ni txian aitak orduan eguen ikesan kursos a distancia hoen begoa hongo dea, dauzen CCC kursuak. Eta nire aitak ikusi eben kursuan lehenengo fastikuloak erosten bat zeben, gitarra bat erregalau gizene beha. Merkea teatzen zitzaiela. Bai, eta esanen dokeria ez, gitarra bat aukileko. Gero, urtetara, ez dakize pasau zen, gaun zen alako gaizki ulertun bat, ze gero ikusin lehen fastikuloa danak erosi bidar zen ebela, ez zala bere asmoa badakitz, baina, bueno. Eta, bueno, hola jauzan gitarria etxera, hasi nintzen joten, eta gero junta nintzen, gero latzen izan zidan taldekideakin, bat futbolian ebilen erekin, eta niri gitarria asko guztu izaten txikitatik, eta soborto, momentuan, guk MTV eukagun txian, Bon Jovi eta orduan 80 markadako talde heavy-xak eta horrekin burua fanxakon. Bore izango zen, 81, 82 inguru. Zati gero 2000 inguruan sortu zen MTV 2, MTV zala rockeroago bezala. Orduan zen, Scorpions ez dakit, baina talde hard rock taldeak ez, eta hor sartu ginean, latzenekin hasi ginean, eta hortek aurrera latzen, Potenkin, eta Lenao, Iker Martínez Zaldiarrena, Keia, gauza desente. Oso ondo, ez dakit
zerk eraman zintuzten musikagintzara? Hau da, zure kasuan ematen du familia ingurutik etorri zitzaizula, egon zan momentu bat esan zenuena, gustatzen zai gitarra. Egia, ni hasi nintzanean ikasten, aspartu nintzala eta utzi nula gitarra. Eta gero sortu zitzaitela berriro, nik uste lagun giroko giro horrek eraman indula berriro gitarra hartzea, eta ondo pasatzen genuen, orduan bai. Eta gero egia da, familian beti bazkala falo ondorenetan beti ondala gitarra bat bueltaka, eta bazkenean, zatean bezala natural, hartu eta jotzen hasi nintzen, bai. Eta zure kasuan, Iker? Nik uste dut, zala telebistan ikusten ebena bideoklip horreik, eta Europen kantuak, eta argi hori dana, ez? Eta izar esate hori dana, eta guretako hori izan, eta bai, ni goraketan naiz, niretako, ni entzerrakin nintzala nire kuartuan, imitaien, eta hori dana, nik uste dut, gero gauzak, beste bideo bat hartzen dago beti, ez? Baina txikitzatik izar bat izateko ametsa neukala, bai. Gaina, hain ezberdinak dira estatu batuetarako izar horiek hain famatuak zienak, eta hemen, latzen esan dezu. Latzenek jarri zuen puntu bat Euskal Herriko musikaren historian. Bai, bere, etzan exactamente amerikanoa moan, baina ez tako kejarik ondo urten zan. Oso ondo. Badu, abestiarekin hasi duzue akustiko, etakit aurkeztu nahi dezuen, aurrez esan nahi dezuen? Da, justu diskoa irekitzen duen kantua, eta azteko. Eta erabat ezberdin sonatzen du horrela akustikoan, eta reverrarekin, eta... Claro, esan beharra dakau, beste bi taldekide gehiago dazkaula, eta behaien falta ere somatu berko luke, bestela. Bai, eta, pixkati igual, distorsio gehiago sartzei jau normalian diskoan eta zuzenian, eta gaur, laseixio. Esan dezakegu, keia rocka dela? Bai. Gero roka zer dan, edo... Gu komodo, eroso sentitzegea rock esan da, gehiagi definitu gabe. Bai. Eta sobre todo inigoekin da egoitzekin hori da kamioi baten igotia moan, eta hori da bai. Gero esango dugu nondi datozen beraiek bai. Baina egia da akustiko formatu honetan, horrela, taldeak, rock munduti datozen taldeak entzun ditzazkegunean akustikoan lasai, eta gainean daukegu krosten sortea grabatzeko dena, da la leche. Urrengo abestia, harremanen inguruan omen da? Bai, harremanak austear daudeneko pixkan momentu hori deskribitzeu letrak. Ezarazu. Ezarazu, bai. No eres tú, soy yo. Aurrera eta entzun dezagun. Venga. Begitara beiratzen dizut, ta ez zara zu, biongatik galdetzen dizut, ta ez dakizu, Begitara
Oso ondo. Orain bloke hontan erlazio baten hausturatik, erlazio baten hasierara egingo dugu, hau da, keia nola sortu zen. Zuk diska bat ateratzetik zentozen, arrutiko intxaurrak, ez? Zpakarlari bezala, eta... Ez? Bai, bueno, urte batzuk egontzian tartian. Bai, baina esatet, bakarri jotzen omen zenun, bakarlari formatuan... Bai. Gitarra akustikoarekin? Bai. Eta hotxa, eta ja. Bai. Eta zer keraman zintuen nire kantak elektrikoan nahi nituzke edo talde batekin nahi nituzke, saltu hori ematea eta nola lortu talde hori. Gero sartuko gera zeintzuk lortu zenituen, baina... Bai, bueno, nik esan dezun bezala, zinintzen ere kantak egiten, eta, bueno, zerbait eukitzeko grabatuta edo, grabatu nituen 6 kanta, hori izan zen 2012an, pasadia urte batzuk. Bandcampen entzun gai? Bandcampen dago, bai. Ez dakit, hor mantendu edo. Bai. Bai, hor dago. Eta, bueno, grabatu nituen oso... Osaba da Jesus Mai Lopetegi eta bere etxean estudio txiki badaka eta hortxe grabatu genituen bion artean. Gehoia da masterizatu zula Unai Morazak. Eta, bueno, gehiago zan, aitzaki bat, zerbait eukitzeko, joa izateko, edo, bueno, aurkezpen modua eukitzeko maketatxo txiki bat izan zen. Eta gero, 2012tik aurrea esango nuke enaizela oso disiplinatua ni musika sorkuntzan eta, baina jo nintzala pixkanak egiten, ikusten nulako baita ere oso mugatuta kontzertu balimanekan, 6 kantakin nahiko motx gehatzen zen. Eta, jo nintzen egiten, baina inoiz ez nun beste zer grabatu, edo ez nun neuki buruan beste disko bat itia, baina baneskan hor kantu batzuk pilatuta, eta iritsi momentu bat, nahi nula zerbaitin kanta horiekin, baina ez lehenoko moduan, edo ja nahi niola, bueno, hori talde batekin edo, talde formatu batean formaman. Eta, hola juntzan luzatzen, bueno, Iker ezautu nun arte, eta Ikerrek, disiplina gehixio dakan, eta pixkat insistitu zian, eta, bueno, hasi ginen orduan lantzen, eta hasi ginen pixkat nola izan zikteken hori, forma ematen, eta hortikan... Bizkarre zurra zuen bion artean egin zenuten gutxi bera. Bai, izan daiteke baietz, eta gero, pixkat pentsatu genuen zen, nahi genuen, nola ikuste genuen kantu horiek nola jantzi. Eta orduan hortik pentsatu genuen, bateria eta bajo bat. Oso klasikoa izan zen formatua. Orduan bi gitarra, bateria eta bajua. Eta hola, bajo genuen, egoitzolalden gana lehenengo, guatzen naiz, pixkat, esan genuen, egoitz, nahi ditugu pare bat kanta grabatu. Engañau ingela. Engañau genuen. Hau da, kolaborazio bat bezala zaren, eta gero, geratu. Bateria batzuk sartu, maketatxo bat egiteko. Bai, eta... Zerbait ere ikusi beharko zuen esateko, vale, venga, hemen geratuko naiz, ez? Bai, pixka saldu dezagun proiektu ere, bai, baina, egia da ziran esan zula, bai, ni 2 kanta jotzeko, bai, gustoa. Eta, egoitz da Sharon Stoner taldekoa. Claro. Eta, bajua, eta zen, Inigo Ibarrondok, behakin jotzeu Sharon Stonerren baita, eta zen, Inigo izango jo, eta Inigo puntatu zen, posik, eta hasi ginen hola kantuak lantzen, eta hola xe, hasi ginen, eta guztua gaude, ez da, igual, pixka gehiago, beste kanta batzuk askat, eta hola, eta, maketatxo bat, pauzkat batzuk gehiago, hori da, grabatu ditzagun, eta hola esatu genitun, 10 kanta, eta irutik 10, eta diskoa lantzen hasi ginen. Vale, a ber, Ikerren ikuspegitik, Potenkin
latzen Sharon Stoner bezalako musikari, taldeetatik zatozten musikariak zeate, zerbait ikusi barko zenuketen proiektu hontan, esateko, venga ba, urrera. Dena, ez dakit, bera, igual ez du objetibidade hori, eta orduan kanpotik ikusi nahi nuke. Niri asko guztari izaten kantuak. Nik uste dut, badakola zen melodiko bat eta idazteko era bat, niretako hasieratik esan zala zene bela hemen kantua dauz, eta kantu honek politia dira, eta merezi daue beste nivel batera aiaitia, ez? Eta hortik hasi izan, gero kantua dauzenean jentia konplizidadiak eta autopaitia uste dut zamurra bala, ez? Dauenean materia prima bat gero lantzeko, ez? Eta uste dut, hanek talentua kola abesti egiteko, eta nire gure helburua esan da, beti abesti horreik iria aldan jantzi politxena eta autoriena emutia, ez? Eta gero, kontzertuak emutia, eta ondo pasaitia. Azkenean, Inigo eta Egoitz, nahiko aztetatik dira nire lagunak, joneakoren Sharon Stoner lehenengo kontzertuan, nik gitarra honekin jone dela kantu bat. Eta niretako eskusa perfektua zan bebaita eurari involukraitzea, eurakin egoteko, eta eurakin ratu batzuk pasaiteko, kontzertuak, eta alde hortatik niretako jugada borobila zan da. Alde batetik, hanen kantuak aurrera tara, eta bitartean nire lagunekin denporia pasau, ez? Ez dala erreza garai honetan lagunekin denporia pasaitia, eta bitu da. Arrazoi duzu. Zein garrantzitsua den, gainean hori proiektu batean, laguna direnean konfiantza gehiago daukazu, eta hori esan dezuna konplizidadea, edo... Bai. Ze guai. Bai, guke azkenean urte askotan, Sharon Stoner eta Potenkin oso laguna gina, kontzertu asko ikin geben batera. Eta nik uste dut, eurak baukaia konfiantza bat, igual ni barruan egonda berrezta nire buruari lorako tatiatik, ez? Baina beste gauza batzutan desastre ganez, baina hortan nik uste dut badakotela kapazitatea gauzak aurrera atarateko eta gauzak itxeko, ez? Eta ni supongo eurak baukaia konfiantzia alde hortatik nire gan, eta bueno, injuna ez da makala, disko bat, 19 kontzertu gala emundu diskonekin, eta bastante urriñago gara. Hasi izan moban, hasitxa hola... Eta jarraitzeu kantak eskatzen, orduan, bueno, ez dauden gaizki. Ze guai, bira, Guztua daude. Gustatzen zait. Leno esan dezun bezala, da... Disiplinatuagoa, eta... Bai. Berda, bestela gauzak ez diatatzen. Bai. Bueno, keia taldea. Kea esan nahi duen hitz batetatik, pixkat, bueno, ez da oinatiarrez, baina oinatiko izkeran edo hartutako hitza, zer gaitik oinatiarrez? Eta nondi datorritza, nola izan zen prestaketa hori, arrutiko intxaurredekatatik, esatea ez, orain taldeak izen bat behar du, eta izango da, keia, zer gaitik? Horregia da, euki genula, bueno, ez da bai da, edo, bueno, izan bertzun ane arruti edo talde izen bat, ez? Egia da, guain, azken bolaran nik uste nahi izena inguruan asko bakoitzan izenakin, talde batekin inguratuta, baina bakoitzan izenakin da proiektu personaletan. Nik uste, hainbeste, bueno, ibilbide guztia ordura arte nola bakarrik nahi non talde bat euki, eta nahi non talde izena euki. Orduan hau esatu zen ezetz gaina, eta ni baietz. Eta orduan hasi nintzen talde izenan bila, eta Euskal Herrian nola ez daun taldeik, eta ez dauden izenik, zango nuke, nik izaten, kanta baino gehiago kostatu zitzaiten izen batekin ematia. Eta, azkenian, bueno, beston zerrenda zarra inon. Askatu batzuk, esan batzuk. Ez gero zan, hau hona da, behiratu eta baseon, ja. Orduan, keia uste daudela arrai ahumatu batzuk edo, nun baiten, baina beste zerretzeon, orduan zain, bueno,
aurrea. Eta, bueno, arrutiko intxaurrak egin berdin nahi nun, Osea, arrutiko intxaurrak izena, azkenean da arruti, lagun batek botazian, eta arrutiko intxaurrak itzjoku hori, eta gero bilatu nion zentzua. Osea, esan intxaurrak, askotan nola ibiltzen gangu, oskolan barruan, eta nola ez deun oskola eranzten, eta jatzezan oso ondo elkarrizketetan, eta keiakin berdin, esan nun, keia, azkenian, barruan dakaun zua, ateratze deu, eta itzaltzen saiatu arren, keia beti ateatzea kanpoa, eta hori edia kantuak, eta hemen ja, promodana pasa ondoren, hori dana... Ondoren bilatutako esan nahi bat, ez? Bai. Bira, arrutiko intxaurrek ezakizagatik uste nula zetorrela esaldi zahar horretatik urrutiko intxaurrak amalau gerturatuta lau, eta arrutiko intxaurrak amalau. Hori da. Amalau abesti izan behar ziren. Ez zenitzen bilitxi. Esan dugu, Latzen Potenkin eta Sharon Stonetik zatoztela batzuk, besteak, Zarauz eta Oñati, ezakit zergatik Oñatin dagon olako kantera orain arte ikusi ez duana, eta biratzen hasten zea, eta gero nola kudeatu dezuen, bata Zarauztarra izanik, eta beste hirurak Oñatiarrak, entsaio lokalan onden daukezuen, eta hori dena, urrun ez daude, baina gertu ez da ere. Ez, eta gaina Inigo Ibarrondo Oñatiarra da, baina Zaldibin bizi da. Orduan, ondo, eskualde batzuk hartzeitugu, hola? Entxegu lokala dakau Oñatin eltzia eraikinean, eta egia da, niken beti izate, ez duela apreziatzen benetan Oñatin zer dakaen, ze entxegu lokalak daude, eraikin batian, eraikin hortan aparte daude mila kultur talde, guken urtian 10 euroko kuota bat pagatze deu, urtian, Zarautzen alokatu errezunean hilian ez dakizen batean, ordunen horre elkarte badao, autogestionatzen dana, junta batekin, urtero batzar batekin, lokaletan danok dakau erabilera bat sustatzea, erabiltzeztunak beste talde batei uste jotokia, eta kriston mugimentua da hor. Eta 10 lokal dira. 10 lokal. Asko dira, asko. Lokal bakoitzean 2-3 talde, eta... Horrek laguntzen aldu herri batean sortzea alako kantera bat edo? Nik uste baietz. Azkenean baldintza dauz. Oñatiko udaletxeak baldintzak jarriten asmau hau, izateko nahiko erreza talde bat ikia. Lokala gratis, argindara gratis, eta jente animaiten da, eta movimento asko dauz, talde asko dago, Eta gero nik uste, festa asko daude, festa guztitan musikariak ondo tratatzea, kontzertuak bere leku zentrala dakae, baldintza honetan, eta talde pila bat dabiltza hor. Programa ikin dagoen jentia da, gaztelikoa da, gaztetxia da, egon da Ikatz taberna da, Pako taberna, nahiko movimento asko dago. Azken finean notatzen ari naizena, zatik orain taberna batzuk esan dituzu, udalak baduela ere bai, ematen dula laguntza bat, igual ez oztopatzen hori sorkuntza hori. Ze Donostian justo kontrakoa gertatzen zaigu. Taberna asko itxi dituzte edo multatu dituzte kontzertuak antolatzagatik. Askotan nahikoa da hori, ez oztopatzia. Ez? Bultzada, baina ez oztopatziakin ikuste gauza gehiago ingo ziala. Infrastruktura bat generatu da, eta hortik aurrera erabiltzaileari eta jentiari jarexako bere lana egiten eta askatasun baten, eta ez da udaletxea ez da sartzen besta gure erabakitan, eta alde hortetik oso movimentu polita du. Ze polita. Azken galdera urrengo abestira pasa aurretik, ustedet pandemian hasi zala proiektua? Bai.
zail, ez? Ze bideokonferentziz lenguan hemen keu agirretxe izan genuen, eta bera irakaslea da, eta berak esaten zu, bideokonferentziz klaseak zian insufriblezatik. Esaten ziren, eta akats bat sartzen zenuenako, zu esaten zenionerako, ja berandu zen, eta oso zail zala, orduan, nola egiten da, hori... Trampa batzukin. Ze, batek jarri basea, eta besteak gainetikan, no? Bueno, guke sortzeko egila da, lan asko ite dula etxetik. Azkenian, lautik 3 gurasoa gea, ume txikia dazkau, orduak kontatuta dazkau, ordunen hartu deu dinamika bat, etxian lan asko iteko, eta lokalian ja, etxeko lanak indajun, eta bertan, gauza txikiak edo konpontzeko, baina bai hartu deula hori, dinamika hori, nik grabatzen normalian lehenengo oinarria, gero pasatze joten bateriak bere proposamen aiteu, entzute du danok etxian, gero normalian bajua sartzea, bajuak bere proposamena sartzeu gainean, gero normalian iker sartzea gitarrakin beste kolore bat ematen, nire gitarra berriro beiratze deu, orduan, gehatze bagea gutxitan ere, lanian bagabiltza etxetik. Juntatzen ez eratenean, ere bai proiektu aurrera egin dezan, eta oso guai. Hala ere, pandemia, egia da, oso denbora gutxian 3 urte pasadiala, eta ematen du zarkituta gelditu dela pandemia garaiko galderak, eta horrela, orduan ez dugu atzera begiratuko. Naiz eta hurrengo abestia baden atzera begirada bat. Bai, Lehengo udak hobeak ziren? Lehengo udak hobeak ziren. Egia da, grabatu genunean eta esaten nula, Mateu pandemian idatzi detela, eta ez, eta, gaina ez da nik idatzitakoa, hau da, Jon Garmendia Txuriak, egunkarian, jarraitze eukara egunkarian, zutabe iritzi artikuloak idazten, eta uste dut hau izan zala, idatzizun lehenengoa, irakurri nula, eta iritzi artikulu hartu nuen, eta esan nuen, kanta buruan, rarua izan zen, kanta ikusten nion, doinu ikusten nion, eta beak asko ibiltzea gaina taldiai eta letrak iten da esan zian, hori etzait inoiz pasa. Hartu zutabe bat eta zetzeon helburu horrekin idatzi, eta noski. Egia bere 2 letra daude diskoan, hau da iritzi zutabe bat eta bestia da txio bat. Oso motxa eta nahiko luzia. Eta bai da hitzeiteu nola leno beto bizi ginen, dena leno hobeto zan, baina benetan konturatze ote ginen leno, zorion txuginala edo bain konturatze gan gauza badan. Ez dakit horiek da, baina guazen bestia entzutera eta... Vale, trago bat hartu. Beste kolore bat zuten lehengo udek, karrikan eskutik helduta maitasuna adierazpenak nonai, etxeko terrazak lagunez betetzen
pika arratsaldeko euri jasekin batzutan itsasoak mendi bazterreraino eramandako resalakin bestetan autoak garajetan utzita autobusa hartzen genuen morea bizi den lekuetara joateko urruneko herriak ziren desira pizgarri gai agentzietako erakusle jota eguzki gehiago geneukan patrikan taura baliatzeko bizipoz gehiago ta ilunik etzen gure baitan ta ilunik etzen gure baitan ta ilunik etzen gure baitan gau ezoeko izarek leuntzen zuten gure gorputza goizetan larrua zalari eransten zitzaizkion itxaskai bat kanpandorre bat hortze muga bisitatu aski genuen ahoan irribarrea marrazteko zoriontsu ginen udaietan zoriontsuago zoriontsu ginen udaietan zoriontsuago zoriontsu ginen udaietan konturatu ote ginen horretaz guztiaz orduan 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 ta ez orain konturatu ote ginen horretaz guztiaz orduan orduan
orain entzuten negoela, gogoratu jazue, ez dakit elkarrizketa batuen entzun zintuztean, edo norbaitek esaten zuen musika horrela zela, dudan orain, baina zala rock, 2000 inguruko rock klasikoa olako zerbait, eta bai goratzen ziala, kretxendo hauek eta horrela goratzen zian garai haietako rocka, edo ezaki melodikoagoa dan, edo... igual dia hitzak eraman nautela atzera ere bai denboran, eta... Hala ere, sinetxuna, orain dikan geratzen zaizkigula hau da hon batzuk ere bai. Bai, noski, bai. Ematen du bakarrik aurrekoak zirela honak eta orain ja ez daukaguna ezer eta... Bai, kanta hau pixka dramatikoa da, zentzu bertan, baina, bueno... Baina mendik 20 urtetara 2023ko udak izango dira honak, ez? Eta norbaitek gogoratzen duen, goratzen zate akustiko hori marruman, ze polita izan. Bueno, jakin nahi nuke, nondik arrantzatzen dituzun ideiak, zerk inspiratzen zaituen, edo zer egiten duzun inspiratzeko, edo? Bueno, kasu hortan, bai izan behar eta asko kostatzen zaitela letrak. Normalian gehienak kostatzen zaitena letrak diala. Orduan, garai batian hasi nintzanean eta bai nintzala pixka eta arrantzan, berrez topatzen nu lagunak eta orduan azkat beste bikanta Arrutiko Intxaurraken garaian, beste bikanta Kuadriako Kati Olaizolan letrakin, eta gerozian bi hauek Txurian letrakin. Baina nik uste inspirazioa hola ez da, ez zait etortzen hola pasian, eta esan nahi dut, uste jarri inberdezula horta, hartzez basea eseri eta gitarra batekin eta koaderno batekin, inspirazioa ez da hola pasatzen ingurutik. Denetarik entzun dugu hemen. Batzuk batzuk sorte duna, ez, baina denetari da, bagor, atzean daukegun txusta, zenbat urte pasatzen dituen abesti bat egiteko? Hiru, uste. Pandemia garaian bai harrapatu zuen, eta igual inspirazioa ez etorri, baina bai igual batzuk gai edo notizia baten inguruan esateute honen inguruan abestu nahi eta indartxu sentitzen dira, beste batzuk etorri zitzen eta arratsalde batean atera bestia. Bai, nik izango nuke letrak eta nahiko personalak edo harremanan inguruan eta hola dira, hola ez dakit. Intimoak. Gizarte gaiak eta hola normalian ez. Sentimendu ez eta. Bai, gehiago. Gero egia konturatu naizela, igual hartzen nun kanta bat iteko, lehen osan detena, ez? Etzara zu momentu bat imaginatu nun, harreman bukaera bat edo, eta hortik kantiraka, osatzezu letra. Gero jendeak igual esateizu, justu hori izango zan, pasazitzaizunian, ez daiz eta ez, etzan hola. Baina egia da, azkenian bai diala letrak, bizitzan zehar pasatzen juntzaizkitena, baina igual nik ez detela identifikatu momentu konkretu batekin, baina gero atzea behira, bai ikustetela, oso neriak diala edo. Agian zure barrenak zerbait esan nahi du. Bai, keia dator. Sugarroietatik datoz. Gaurko gehiak. Gero ere bai, beti galdetzen da, ez? Letra, musika, zure kasuan ematen du letrei garrantzi berezia ematen diezula, baina ezakidana da sorkuntza horretan ja letrak badaukaten melodia bat edo poesia bat idazten dezu eta gero hori musikatu. Nik uste ez dela beti berdina. Gertatu izan zait melodia sortzia eta gero letra bat sortzia melodia hortarako. Gertatu izan zait buruan hastia bueltaka esaldi bat jadoinu batekin eta gero hortik sortu gainontzeko guztia. Ez dakat metodo finkatu bat edo... Txoritxo batek esan dit, bigarren diska bat presatzen omen zaudetele, eta ez dakit sorkuntza horiek lehenengo diskaren antzekoa diren, hau da, zuk letrak eta sortu eta gero taldeari pasa moldatzeko edo jantzteko edo ja beste metodologia bat erabiltzen ari zaten. Bueno, pixkat aldatu da, oinarrian nahiko antzekoa da, baina pixkat aldatu da, zelen ja, basan duen, amarkantu horiek ja inda zeuden,
ja jota zeuden askotan, ordunen ja strukturak eta gauza asko etzian aldatu, eta taldean intzana gehien bat xantzan jaztia kanta horiek. Eta guain bai, claro, nik ere sortzeako garaian bai ikustetela leno dena nola ni bakarren izan, dana bete bernun edo, bueno, elementu guztiak hortzeuden, eta bain sortzeako garaian bai ikustetela, bueno, hemen bateria entzutet, edo hemen gitarra bat, edo nik ere sortzeako garaian uste ditutela beste, zango dugu, hueko batzuk edo, eta gero baita ere aiga pixka saiatzen, gehiago aidea batez ere igual iker gehiago aida sartzen, bueno, nik oinarri hori irekiago pasatze joeto bain. Lehenago igual itxiago zen. Eta oinarria bai nik itetela, bai kantuak, letra eta melodia eta dana, baina, bueno, pixkate irikiago. Agian musikaren inguruan gehiago, ez? Edo letrak ere bai... Letretan ez dira sartzen. Vale. Galdetzaitu egauza osian behin hau zer da, baina... Utxune horiek eta zezaetz esaten, adibidez, solo bat sartzeko garaian olako zerbait ezakit, edo gero leheno igual kantu bat igual erritmoa edo emateko, nik ematen nion honekin da, igual bain tran inberdet, eta bateriak emango jo ritmoa edo, ja beste moldatu detela pixkat sortzeko modu hori. Vale. Eta lehenengo diskaren grabaketan, produktore jakin batekin egon zineten, ez dakidana da, zein garrantzia izan zuen musika, behintzoa zela abesti batzuekin ja jantziak, horri ematen dion sonoritatea eta produktore batek edo, ekoizle batek ze garrantzia duen diska amaiera hortan. Ez genuen, grabatu genuen Inigo Irasokikin, beran, baina produkzio lanak ez genuen inorreuki. Produkzio, masterizazio, nire izkera bai da. Esan nahi dut guk eraman genitun kantuak eta ez zeon beste inor. Inigo netzako da, lanian eta marabila bat, da soinu jasotzaile ikaragarri bat, baina ez da sartzen kantutan. De hecho, gurekin behintzatez, nik zaten, hola edo hola eta, zuk ikusiko zu? Bileta da ondo. Orduan, produkzio lana etzunin esan nahi deten hau horrela hobeto edo hori gure erabakiak izan zian danak, gu lauronak. Agian grabatu modu ezberdinetara eta behin entzun da hau nahiago, Ez justu Inigo eta grabaketa gutxien. Ez analogikoan grabatzeu, orduan zintan grabatzeu. Orduan Inigo egin da hau bai edo gainetik grabatuko dugu. Ez da... Eta hori denak batera gainea? Bai, mazirako oinarriak bai, laura batean genitun. Eta bai zala, uste zue hobeto ingo dezuela, urrengo toma? Bai, ez, orduan grabatza genuen urrengo toma edo ez, edo hola gehatze zen. Eta hor bai ikasi genula, mentalidade horrekin junginan baita ere, kantu guztitan norbaitek zeditu inbertzula, beti fallatzeu norbaitek. Eta orduan, kagadatxoak ere hor daude. Bai, hor, beste buruan aldaketa txiki bat egon behar da hor analogikoan grabaiten ez, eta behak hori oso ondo digitalian dakotzun bioson pista danak, eta aldozu, eta normalian beti dakotzun dentzia erabakiak atzeraketan juteko esaten duzu, grabaukuta gero erabakiko ez, eta besta grabakut eta gero erabakiko eta nigok esatotzu, ez, erabaki orain. Baina gainean analogikoan grabatzea zoazenean, izunean analogikoan grabatu behar dezula, hortara irekia egon behar duzu. Eta gainean askok baloratzen dute hori ez, akats txiki horiek, paso, aurrera. Bere garrantzia dute hori diskan ez? Bestela, joango zinateke, beste grabaketa mota batetara. Inberdezuna da, aurretik, asko ensaiatu. Claro. Junja, ondo ikasita dana, eta han alik eta ondoen jo. Eta gero hori da, entzuten dana, da gu jo genuna. Ez da,
teoria hori oso politia da, eta guzaiakatan gara aurreraketan, ez? Gu joten duna entzuten da, eta ez egotia ordenabreakin editauta, ez egotia eta esatia zerbait humanua, ez? Bere ritmo aldaketekin, bere faiuekin, bere utxunuekin, gero gisa hori komplikatzen dela askotan, bakoitzan egoakin, eta bakoitzak ez dago pixkatu beto ondo jarri galbo duzu jarri, eta bai, egoten da pelea hori, baina nik uste dut ondo eruan gela. Gero, zauz hor sartuta eta entzuten detai askokin eta hola, baina gero kantua hori, baina geixago da, eta hilabete batzutara, etzara gogoraketan horri bilizinean solo hau eta soinu hau, eta gero entzuten dozu eta zukatzenean kantua entzuten dozu, eta alde hortatik oso posik eta oso gustora inigoekin, bai. Ondo. Gero zuzenekoetan abestiak moldatzen dira, denborarekin edo? Bueno, ez gehiagik. Gure kasuan ez gehiagik. Nahiko antzera gauz, diskoan egon zian antzera, gaur aldatu dira gixau, zuzeneko normala baino. Bueno, grabaturik eratuko dira, bai, konparatzeko, eta... Bai. Disko bat ingo du honekin. Bai. Disko berria soinu aldetik ere antzekoa izango da, edo? Ikusiko dau. Bueno, azteko ja ez goazin jagona. Ezen... Osa, esan dugu behakin oso guztua da ginean. Baina gila da guk ere, baita ere, aukera hori egin genunean, gauza probatu nahi ditugu, eta urrengoan beste gauza bat probatuko dugu. Eta ikusiko dugu, hobeto okerro ezberdina izangoa. Baina, bueno... Euskal Herrian... Digitalian ingo dugu urrengoa, eta, bueno, ikusiko dugu horren alde honak, alde txarrak, eta... Teknikali on asko dauz, estudixo on asko dauz, eta danakin bihu. Lanaia, danakin bihu esauketia, danakin jakitea nora ego ginean, nora eroan aldozkun, eta kasu honetan guztot esan aldula. Bai, bueno, aritzarrekin hitzen dugu aurrengoa grabatzeko, baina... Guztiot, sistema aldetik nahiko desberdina emuten dago esango dela. Informazioa ematen gabiltzen, pixkan. Nola podcasta hemendik puskatea... Hilabete terdi. Iloko esun. Zan, aste pare bat, gero iazan hilabete bat, orain ja hilabete terdi, txusta. Eta, bueno, urrengo abestiakin pasako geha, bestakit berandute egingo zaigu estela. Berandu? Justu berandu kantua da ez. Jota gero azaldu edo... Nahi dezu bezala? Kontatu nahi? Bai, bueno, kanta hau da berandu izena du, eta esaldi bakarra repikatzea kantuan zehar, da nork esan du berandu. Bueno, bakarrik nebilen hortan, bai hasi nintzala gero luperrakin eta ibiltzen, da orduan luperrakin sartu nintzen hor buklian. Eta kanta hortik atea zen, egia da neolanik garai batean ikusten nula, oain zehaziko, ama izan berri, ja zatezu, jazta, mundua bukatu da, oain ja ama bakarrik izango naiz, ezin dut musika ikutu ere egin, kontzertuak aztu, horrez. Hoi noiz izan zen? Zazpi urtein ditu semiak, hortxe. Ostras, horrendik bost gelditzen zaizkire. Eta, bueno, pixkaten izan, bueno, hor dago kontatu nizun, anarin letra horiek geizki zaudenean gehiago zehatzeko. Gustatzen zaigula oaindikan ondoago jutia. Eta horren dago kanta bat, nik asko haitu nuna, Oreinak izena duna. Eta hor dago esaldi bat, esate duna denborarekin oraindik ez ura bihurtu zen honezkero ez. Hori, ez? Gauzak atzeatu eta azkenean pasa. Eta hortik ateatzeko saiakera bat izan zen kantu hau, pixkat nire burua konbentzitzeko aurrera. Eta horixe da, historia.
esan du berandu, nork esan du berandu, nork esan du berandu. Ze polita, nola nodatzen den aserrea, eta batzutan nola aserreak esate dizun, que no hay huevos? Bai, hortik. Oso ondo. Sartu nahi nuke pixkat irudiaren inguruan, keia taldearen inguruan, dagoen irudiaren inguruan. Eta hasiko ginateke, portada nork egin duen, eta Iñaki Landak, ez? Iñaki Landa, Iñaki Landa ilustratzailea, bizkaitarra, Portugaletekoa da, eta izan zen nire pixukidea Bilbon bizi ginen garaian. Ikasketetan, edo? Ez, gero lanian egon nintzen, eta behar lanian antzebilen, eta egia zen, edarra zen, bea eta beste bi ilustratzaiekin bizi nintzen, eta gero jende gehiago juntzan pasatzen, baina bestia zen Leire Larretxea, baita ere, Donostiarra. Eta netzako mundu ez ezagun basa, baina jokoa zen nola ze pasio zekan Iñakik jute zen Bilbonen metroan eta aldatzen zituenean zineko kartelak. Ja, fitxauta zekan ze ordutan eta izate zen, eta jute zen harrapatzea atzetik margotu alizateko. Eta kartel txuria. Kartelak, zineko kartelerako kartelak eta orduan, igual salan jartzen zituen paretian jarrita, eta esan horrik katzakin eta margotzen. Eta Iñakin oso tipikoa zian, godeitze genion buru bombak. Eta baita zituen pertsonak eta burua lertuta, okia, eta esan, eski Iñaki buru bomba batzuk nahi ditut. Kasu honetan dena daukezu gorputzerdia, Eta egia ez genion, nik zen, Iñaki, libre, zure esku, eta bai eskatu ziala
bere lehenengo aldia zen disko bateako diseinua itezula, asko ibiltzea liburuak eta ilustratzen, eta aldizkaritarako eta lanak iten, baina beretzako lehenengo aldia zen, eta esan zian, beretzako ere erronka zala, entzuntzun diskoa pasa genion aurretik, entzuntzun, eta pixkat horrek iradokizionakin edo egintzun, pixkat desertikoa edo imaginatu zula, eta argazkiak eskatu zizkigu, baina ez nekinik zertarako nahi zitun, eta portadan jarri gintun, Laurok. Ilustratzeko. Eta keak ere badu bere protagonismo, bai aurrean bai atzean. Bai. Baina zuen bideoklipetan ere bai, keak presentzia du. Uste, bi edo hiru bideoklip dauzkatzue? Bueno, bideoklipa hola grabat... Trenena ere bai bideoklip bat da. Bai, lirik bideo esate jo, bai. Eta nork egin zuen? Ni bilintzan, bai. Trenekin, berekeakin, eta bar... Bai, nitun bi bideo, bi aurrerapen kantak edo ateatzeko diskoanak, eta bai lehenengoa gila da lokomotora bat dijoa, eta kiak bere presentzia daka. Eta gero bai bideoklipa grabatu genuen ja bat gu Lauro jotzen, eta Ibai Arrietak grabatu zigun, behak intzizkigun argazkiak, eta gero bideoklipa ere behak inin genuen, eta bere ideia izan zen, kia ekarri zuen, eta pixka baita ere bere eskutzi genuen, eta kia sartu zuen Ibaiek. Hauka bere presentzia, baina ni uste keia bezala talde bat etortzen zaizunean itzen horrekin zail dela, ez? Esatea, ez egingoet niri etortzen zaidana, eta keak berak baduela presentzia zerbait gidoitu behar dezunean, edo zerbait pentsatu behar dezunean horren inguruan. Eta bueno. Jakin nahi nuke gero zuen referentziarik duzuen bertsiorik jotzeko gogorik edo horrelako zerbait. Bueno, referentziak bai zuzenian pare bat bertsio izan ditugu. Zeinenak? Ite dugu kax batena bat, eta bestia ertzainakena. Moain arte horiekin ditugu. Ingen ditun saiakera batzu... Oso larro, itamar, Bai, eskenean, baina pegatzei zuen. Bai. Saiakera batzuk ingen ditu, pilei jarbi eta hola, baina momentu hortan gehitxo esan da. Hall, bai. Bai, Hall, bai. Zaitu ginean, bueno... Nere ingles makarronikoak inpixkarraro gatzezan, eta... Zan genuen kax bat, igual, hobeto. Bai. Eta ona kotxez etorri zate... Bai. Kotxean musika zenera maten, zer? Gaur ez. Gaur irratiakin, eta gaina ibliga zapin iten, ze Euskal Irratian futbola izan ematen da... Bai. Eta ez dugu eser topatu. Bai, naiz irratian musika programazioan, bai. Ez dakit zertzian, Bai, gure musikia nik uste dut Sharon Stonerrek asko busti dauela eta egoitzek eta estilo aldetik esaten dut, eurak ez dukagun oso klaru eta orduan lanek lehenengo aldiz bota hotzenean bateria sartzeko eta bajoa sartzeko de repente konturatu ginean grupo rock gogorreko talde bat izango ginala, baina etzan oso konstiente izan eurak dakoi, euran soinua dakoi, euran egiteko eria, eta uste dut eurak asko eruan dagoia taldia, alako rock gogor ilun batera, ez dakit Stonerretik edan da, igual melodikoki, igual poperua baina badako Sharon Stonerretik bastante. Hori igual musikari bateko sentitu dezake edo ikusi dezake ze niretzako gogorragoa ziren Sharon Stoner eta kaineroa bezala. Eta orduan ez dakit hori ikusten, baina... Baina nik nire buruan zonaitzen ebena altzan hain gogorra hasieran. Eta nik behenukan hain gogorra esateko asmorik. Nila beste musika batzu, beste eragin batzukin ebilen eta zan eben, kauela da. Berriz distorsioa igo eta punteo batzukin eta, bueno...
Nire bai roka atxegin nuen eta bira orain, akustikoak antolatzen. Bai, Hau ere roka da. Bueno, urrengo bestira pasako gara, eta nahiko berezia denez, ez dakit entzun, eta gero sartu nahi dezun gaian, edo... Zane, handitzen. Handitzen nahi zenen. Bueno, berezia, bai, kanta berezia da, ba, bueno, berekin ingenun, kanta honekin ingenun bideoklipa, eta, bueno, ba, azkenean gustatzen zaizun gehien txuena, gustatzen zaizunakin egitezu, baina kontatu nizun aurretik, pixkat ze historia hartu duen kantu honek, ez bere zentzuagatik edo danadalakoagatik, baizik gero kontatuko dugu. Bai, zeratik horri historia asko dago eta hortaz hitz egingo dugu. Vale. Ados. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, besteengatik negar egiteari utziko diot. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, zoriontxua izan nintzela sinistuko dut. Mustroak akatuko ditut, ispilu guztiak apurtu, begiak irekita amestu, txikizan nintzela oroitu, marrubiak ehundaka irentxi, izarapean oiu. Itzen naizenean, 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 itzen naizenean. Itzen naizenean, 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 itzen naizenean. Buah, ze toke amerikanoa eman diazun. Flipatzei. MTV. Asko gustatzen dut, bai. Bueno, handitzen naizenean, zertaz doa bestia. Ba, bestia da pixkat nola usteitugun gauza asko gerorako. Osa,
bai, hori ingo dut, handitzen aizenean ingo dut, eta... Leno, bai, egon da besti bat horre pixkat ideia hori... Bai, eski konturatu nahi ez dutela asko bariatu. Bai. Bai, eta, bueno, aipatzen nun aleno histori polita da, bueno, kontatu dut, ez? Ume badakatela, zazpi urtekoa, eta iaz, lehenengo mailan zeudela, ikastolan zeudela, ez dakit nola atea zan, matxinen ama talde batean jotzeo, eta, bueno, irakasle bat zeon ordezkoa zana, eta jarringo dugu, eta, bueno, hasi zian jarri zuen gelan, eta ikusi zuen, matxinen ama danak, eta gero esan zuen, Ibaien Izebak ere badaka talde bat, Eta nor da? Eta Ibaien Izeba da, Ginger taldekoa, nire altxu, abeslaria, eta jarriko dugu Ibaien Izeban bideoklipa, eta jarri zuen, eta esan zuen, behitu, norko bestia nire ama lehengusina da, Andrea, da Gingerreko Andrea bajista nire lehengusina. Eta gero jarraitu zuen, eta Xanen ama ere badaka, eta Xanen ama da gurutze, Potxorz eta Klitokoa, eta esan zuen irakaslea zan ordezkapen aitena izan, gara hartan, irakaslea zan Leire Olangua, eta esan zuen, nire Izebak ere badaka, eta bere Izeba zan Lu Olangua zana, Okei Korralekoa, eta esan Beira, ordu erdi batean, ume horiek, 6 urtekin ikusi ditue, 4 emakume jotzen, musika egiten, askotan igual guk euki ez deun erreferentzio horiek, ez? Eta gaina kuriosua zen, umeak, nik esaten ungero, umeak danak igual mutilak zian, eta behin erreferentzia zian makumezko musikariak, eta zen behitu histori polita. Gauzak aldatzen doaz. Bai, eta gero bueltatu zanean irakaslia ordezkapena, ordezkatua zena. Kuriosua da, ze beak gerora kontatu zian nola urtero hartzen duen kanta bat, eta erabiltzen duen, Laurak eta 25 talde hortan jartzen egunero kantu berdina urte osoan ziar, eta horrela, ez du esaten jasoin behar da. Osea, umiak kantua entzute duenean, baina badakie jasotzen hasi behar duela, baina ordua dela, eta orduan jarri zuen kantu hau hasi zan erabiltzen lehengo urtean, eta urten jarraitzu kantu berdinakin, izan nire, paketi hartu berdien haume hauek, baina jarraitzegu kantu horrekin, eta gero, kurioso da, semie galdetu nio, beste irakasleak ere galdetu zuen, nahi dezu jartzia, edo igual lotza matizu, ez dezu nahi, eta nahi semiak izan zian, nahi ez, zuri ez dizu lotza ematen LH osua, zure kantua entzutea, eta zanian, ez, bale, orduan, jarraitu bai. Eta, lehen esan dizuana, igual, garaiak aldatzen da bitzala, eta ze pozgarria izan den, gainan ez bat, 2, 3, 4 erreferentzia. Bai, horrela koinziditu du, eta, ematen du, badagoela ikastola bat musikarien aurratotzen abakarrik esklusiboki, eta godez esurte daukaten batzuk. Oso pozgarria notizia. Gero ere bai badakit, kontzertu antolakuntza den bazabitzala? Bai. Eta nola, gustatzen zaizkigun beste proiektu batzuen inguruan ere bai, hotxe matea, gure bozgorailua txikia den arren. Bai, gabiltza murgilduta Zarauzko Arranopola kulturelkartean, dago, Aimar baita ere etorri da, eta urten ikerrere fitxatu dugu. Baita ditugu, momentu sola fijoak dia udaran ostegunero Zarauzko musika plazan, Arranoko terrazan, kontzertuak antolatzen ditugu. Eta, ostegunero? Ostegunero. Uztaia eta abuztua ostegunero. Aurten, behatzi inditugu, adibidez. Segun nola koinziditzen,
9 kontzertu, taulagoa montatu, dana montatu, dana desmontatu, bai, ostegunero. Lana da, Bai, baina egia da, hori, gu leheno aipatu dugu oinati, alde positibo bezala, gu gato zarauztik, zarautzen azken bolaran daon politika da haundia eta ikusgarria itea dana, udaran malekoia betetze zaigu kontzertu erraldoiakin, 40 principales, ez dakiz zer, eta uste deuen herritik ere zerbaitin berdala, bai talde txikiagoantzat, bai hasi berriantzat ere pustu handi jaite dugu hasi berriai plaza hori eskaintzen, eta Zarautz bestela da... Ze izate dira, formatu txikian edo ja taldeakin, elektrikoak... Egia da, hasi ginala oso bakarlari askokin eta hasi ginen, gero plaza bete itea, eta orduan batzutan zaila da, bakarlari batek jende horrei danai erantzutia, edo isiltasuna hori ja da beste gai bat. Baina plazan daude, orduan guk ere ikuste genuen, askotan, ja pixkat talde gehiago ekarri izan ditugu. Aurten bai ondiala bakarlari bat bintzat bai, baina gehienak taldeak izan dira. Eta blauak emateuna, guain arte, etorri dianean 5 edo 6 nahiko justu biligea, baina, borondatiakin danak aurrea eta dira. Eta eske justo gatoz aurrekin erreferentzia horiek eta bar, eta zuen kasuan ere bai, erreferentzia horiek emakumezkoak eta lortzen dezue parekide izaten. Ze onartu dezaket, gu uste eta aurten izango dela lehen urtea, izango dela lortuko ditugula inbeste parekide izaten eta bar. Alegin berezia ite dugu, bintzat, ala izateko. Aurten ere usteten 9tik 5 bazeudela emakumeak, 5 taldetan. Oso ona. Gehienetan proiektuko buru edo zian, musikariak ere ondia emakume taldea baita ere. Ondo dago. Ez zenian impresio positiba. Egia da, kosta zaitela esaten genuna, ez? Azkenian aztezea, pixkat ibili naizelako ni programatzen, baina aztezea hasi berria hilekua nahi diozuin, baina ez dezu hasi berriz bakarrik osatatutako plaza bat izatea nahi, eta nahi dezu emakumeak presentzia handi eukitzi, eta nahi dezu, itea aldana. Eta egia da, aurten pixka kosta da, baina ez da gizergatik. Azkenean gero baita ere da agenda kontuak, eta jendea batzutan udaran oporreta jutea, ohitura hori daka jendeak. Eta ez da gizergatik, beste askok diskoa grabatzeko aprobetxatzen ditu oporro horiek, orduan baita ere talde batzuk egia da deitu diegula eta diskoa grabatzen aizian edo eta etzetorkien ondo. Baina, osatu dugu nik uste kartel polita azkenengo 2 urteak potentiak izan diala, ze, hor pandemian frenatu inberri izan genuen. Baina, lehengo urtean da urten, egia da, ostegunero plaza bete iteala. Geo, saipatu duguna, nahi, ja, naiz pixka superatzen hori, baina amorro handia emateit, ez da izketan bakarriken... Jendea festa giroan. Azkenean da osteguneroko itzordu bat, zure lagunakin gelditzeko, aitzakia da, arranopola da hola, eta hori irutzait oso ondo. Osea, hori danok behar izate dugu eta ondo. Baina hortara bali mazatu ez jarri, eta lauan aurrian bizkarra ematen musikariai, eta gaina musikari baino altu hoitzein zetzea entzuten. Orduan oso ondo irutzen, atze osio jarri. Osea, hori jadan ere burruka, pixkate, amorru pixkate mateitela horrek, baina... Ni horratzoko esan nion hain dela urte pila, Bukowskiko kontzertu baten, atzean jarri nintzen eta esaten ez dut entzuten kontzertua. Ja. Eta esaten zer rabia emate dian, eta berdina pasazitzen gorka urbizu bezalako batekin,
Koldo Mitxelen, Okendo kulturetxean jozuela beste arrazoi batengatik eta bar, jendea juntzan bera ikustea, ez arrazoiangatik zala esposaketa bat. Eta esaten duen, ez dut entzuten musika. Jende guztia juntzan beraiek zeudelako. Alakto sozial. Bai. Eta Kriston Rabia, eta berak esan zian, txusta, goratzen zea zure erantzuna? Nila hori superatuta, borroka hori ja paso. Bai, a ber, bestela frustrauta biziko zea. Claro. Bizitza da ala izatea. Bueno, azken aurreko abestiak ingoaz, eta joan zuek tiketak presatzen, makizu ez erdatorren. Abesti hau berria omen da, eta ez dira zue, ze lehenago beste berri bat sartu behar zenuten, eta orain esan dezu bakarrik ez, berri, beste abesti bat joko dugu. Bai, egia ziginala errepaso bat iten, eta, bueno, hori, eske, oain nahi geha kanta berriakin buru belarri, eta justu oain nintzen kanta honekin, orduan esan beste bestia joko kanta honekin nabilo antxe. Egia da, daola, oaindik bukatu gabe, aste honetan pasaio hendik hauei, orduan, lehenengo aldiz jokoet. Letra lortzen ditu horrela batean, lehenengo aldiz justo eta hemen. Bai, letra baindikan ez dakit ondo, segurazki gaur goizien aldatu dut zati bat, bueno, nana aite bat momentu batean, Animo. Hola, ulertuko zue. Joe. Gero diskarekin ateratzen denean konparatu dezakegu. Hori da, zenbat aldatu duan. Zaten, hola, ez, jake aipatze deun nola sortze deun eta, bueno, hau da, pixkandik pasaioetena, eta gero ze bihurtukoan, ez dakit. Onena izateko asmo
Txusta, oso na, abestia. Bueno, bakizue, zozketa egiteragoa, zatera zuen gonbidapenak, eta bakoitzak atera deltzala zenbaki bat, esan mikrofonora, eta ber nor izan den, edo izango den, saritua. Neria da 27. Jesus. Hemen 27 pertsona baina gehiago daude. Eta, zurea? 25. 25 eta 27. Ze? Norbait dauka. Bira! Zuzera, emona izena? Aimar. Eta zuzera, leno esan dutena jaialdi hori antolatzen laguntzen duena, ezta? Hoixe beha, bai. Vale. Ba, zuri utziko izut mikrofonoa, berari galdetzeko nahi dezuna. Bale, ados, Arratsaldeon. Bueno, galdera da, gaurko formatu akustikoa ikusita, talde batek zatik erabakitzen du formatu hortan ere aritzia. Alegia, ikusten dezue bide hontatik, alegia, akustiko bidetik edo biko formatu batetik beste ate batzuk irekitzen diala keian izena edo keiak beste formatuan, elektrikoan edo talde bezala iritsiko ez litzateken bide bat rekorritzeko, edo kontrakoa da, alegia, soilik kontzertu akustikoak programatzeituen lekutatik deituta ematen dezue pauso hori, edo beste arrazoien badao, edo... Eskerrik asko, Aimar. Ze galdera ona. Bai, gure kasuan behintzat, eman ditugunak akustikoan izan da eskatuta, edo, bueno, kasu honetan bezala, edo, igual irrati batean edo elkarrizketan bat edo badigu edo. Horregatik, ze, neien bazen den guztia, ez? Ni bakarri jotzetein etorren, eta taldia lortzezu, eta gainean beste soinu bat emateiozu, eta zaten, indeu disko bat, elektrikoan, eta kantuai eman dio bakoitzai bere lana eta bere dedikazioa, eta berriro akustikoa moldatzea, ez nu nahi. Eta bestela ez ditugu normalian akustikoak. Egia da, kontzertuak emateko nahiko zailtasun neuteiala eta batzutan toki txiki batetik zateizu, igual akustiko bat edo, momentuz ez deuin, baina beti da aukera bat. Nik uste jende, talde asko korregatik erabakitzeuela igual. Akustiko eskaintza hori ere itia, edo, baina gure kasuan bintzat momentuz ez dugu olako tokitako bakarrik moldatu dugu. Vale, eta bestea, 25, 27, hombre, gure mitikoetako bat. A ber, nola izena dezu, Loren? Loren. Eta, bueno, berantzako galdera, zuri utziko izun mikroa. Vale, a ber, bueno, da, akite zuk esan dezun, gizarteko gaiak edo, ez dezu aipatzen abestietan, orduan, izango da, pizkate, oso gaurkoa gaia da Palestina, ez? Zer abestia eskendu zenioke, Israelgo soldadu bati, erasoan uko egiteko. Bea, usteko erasoa. Galdera erresa, Bai. Benetan... Ez dakit eskertuko dizun. Benetan lortuko banuzuken aipatu ezun helburu hori, bueno, nahi duen guztia joko nioke. Abesti bat bea uko egiteko, Hori da. Benetan uko ingo balu nere ondorioz, pino ere ingo nioke, baina ez dakit. Egia da, da gauza bat, oso ezin detena ulertu, eta ezin ditut ez da irudiak ikusi gaur egun, eta nik ezin diot horri kantu batin, zingo nuken, arrezaziko nitzatea mentxe, eta oso horraite zaik gai horiek jorratzia, edo ez ditut gai horiek lantzen, oso zaila ite zaizkitelako baita ere. Baina, benetan lortuko bada hori, ingo du kontzertu bat nahi zunean, eta...
Bueno, gai horrekin ni gestionatu behar dut aserrea. Niri Bai. zutzen hau Morroa, pila bat situazio horrek eta ez dakiana da nola gestionatu gaur egun, nola jarraitu bizitzen barrutik odolak ireki egin gabe. Hemen ondoan, Agus daukat, eta berri batekin gatozelako, orain dela gutxi esaten genuen marruma kulturala webgunea daukagula. Eta bueno, etapa berri bat hasi behar dugunaz, jakin, bueno, marrumako tabernan, la barra que le parió, bera, bueno, etapa berri bat daukagu, orain arte 3 urte zeuki dugu bero, barra barruan, eta, bira, bizitzak aldatzen dira, bero barratik aterako da, eta itzuliko da, gure mitikoetako bat. Rekalde, Pandora, eta marruman hasi zena, marrumara itzuli da. Marruma, Rekalde, Pandora, marruma. Bai. Eta, bueno, Agus, zorionak. Mila esker. Eta placer bat berriro hemen egoteaz. Eta, bueno, aurpegia jarri nahi genionez, ezagut, podcast bat dauka. Hemen grabatu genuen, Pandoran grabatu genuen, zure Rekaldeko ibilbidea eta hori dena. Eta, bueno, nahi duenak, hor entzun gai dauzka marruma kulturaletako podcasta, ez dakiz ezen bakidan, meretzi, haulako zerbait izangoa, baina, bueno. Ongi etorri, etxera berriro. Mila esker. Ni bakarrikan esatea, bueno, batzuk ezagutzen nauzue, beste batzuk ez, Makokik esan duen bezala, la barra que me parió, ni australitzan hemen hasi nintzen, lan egin nula 97-tik, 2000 urtera, 4 urtez, eta hoxe, horri izan zen ere eskola. Eta gero ja, bueno, ni neu montatu nun Rekaleta berna, 17 urtez, honitzen han, eta azkeneko 4 urtetan, eta, bueno, esatea, bakarrikan esatea oso pozik nagola, ilusioz beteta, Pandora itxi nuen nolabait gaindituta negolako, 6 hilabete hartu ditu autozaintza eta pilak kargatzeko, eta pilak topera dauzkat, eta marruman, nire aletxoa jartzeko prest. Hore bat, gauza da, beti eskerrak ematen ditugula eta beti esaten, txaloak, berorentzat, baina jendeak ez ditu ikusten, eta asteko gutxienez hori esango dugun arren, urrengo akustiko elkarrizketatu eta, bueno, jendeak aurpegia jarri diezaion. Beraz, eskerrak emateko garaia da. Eskerrik asko... Eskerrik asko gaur keiaren 150 horri. Eskerrik asko ratzean, txaro zaparra da, txustarentzako. Ikusten ez dezuenez barrara jungo zan garagardo baten bila. Eskerrik asko nera etorri zaten guztientzako, mesez txaloak zuentzako ere bai. Eta baita horratzean podcasta ikusten zadeten guztiak. Ni Makoki naiz, gaur Satari lanetan egon naiz. Hemendik hilabete batetara bideoak editatuko dituena. Eta hurrengo abestiarekin pasatzera guaz, esango jazue, Arrainak. Bai. Bueno, baina aurretik baita ere guken eskerrak eman, noski. Bueno, olako ekimenak antolatzagatik, olako lana hartzagatik, gu gonbidatzagatik, hain ondo zaintzagatik, eta jarraitu hola. Saiatuko bera, ez dago ordainua. Sal
Marruma kulturalak.